Behin, GamerRanchiko web atarian erregistroa burutu ostean, GamerRanchia berak antolatzen dituen txapelketan parte hartzeko, hauek dira jarraitu beharreko pausoak. Lehen labizi, txapelketa bilatuko dugu, jokoa txapelketak esteka barroan, eta bertan jolastu nahi dugun txapelketan. Kasu honetan eta adibide bezala, Rocket League txapelketa daukagu, bertan klik eginez, hementxe izena eman honetan sartu egingo dugu klik. Eta jarraian gure erabiltzailea eta pasahitza jarriko dugu. Behin erabiltzaile kontu barruan gaudenean, hementxe agertuko zaigu barruan gaudela. Izena eman klik egingo dugu parte hartu botoian. Eta honekin hementxe ikusiko dugu inskripzioa burutu dugula.